Kaixo, Mikel! Kaixo, Zemuz! ondo, eta zu? Ondo, Ondo. jo, mila esker benetan etortzeagatik. Ez horregatik. Jo, Mikel, saskibaloi jokalaria zera? Eskubaloia. Eskubaloia, bakartu, eskubaloia. Bai, barkatzea izut. Eta zagautzekoa, Bai. Nola hasi zinen eskubaloia jabekin zaletzen edo. Bai, bueno, eskolan hasi nintzen, arna nik kirola asko iten nuen, bai, futbola, eskibaloia, eta gero hasi nintzen klubian, zarotzen jolasten, eta hori, ja, hortik aurrea. Nola izan da, zure abilezitik profesional mailara salto egiteko pausu hori. Bueno, a ber, ez da erresa, beti bakizu, bizitza ez da erresa izaten, asko entrenau behar da, gero egon izan behar duzu, baina, bueno, fakultate batzuk behar dituzu, baina gero lan asko egin behar da. Eta, bueno, ni zautzen jokatzen, da Bartzelona daitu zian, da orduan fitxatu nuen Bartzelonatik, da hor ja profesional, digamos, hor nintzela profesional, ez? Goatzea zure debutan. Bai. Goratzen naiz. 18 urteekin debutatu nuen, Bartzelonan, Bartzelonarekin, eta uste izan zela Torrevillejaren aurka, ligako partidu. Bueno, ofiziala ligako partidua. Gero, pretemporadan ja jokatu nuen Bartzelonarekin aurreko ekipuekin, ez? Baina ofizialki aurreko partidua, liga asobalen. Nola goatzezu egun hori? Nola jokatu nuen, ondo. Aurreko partidua izateko, etzan gaizki honez. Zer eduki behar du kontsultan jokalari batek? Zertako? Partidutan. Bueno, nik uste jokalarion batek gauza asko behar ditula, ez da bakarrik fisiko bat, ez? Azkenen eskubaloia da taldeko kirol bat, non bai pentsatu behar da. Zanet esan, azkenen jokalari argiak o inteligentiak, hobiak izatea, jendia, aparte de fisiko bat euki, teknikamente hona izan, ez? Nik uste pixkat danere euki behar ezula. Ekipotik ekipoga ere, ibiltzea norbea ez da berdin sentituko, ez? Ez da... Azkenean rol desberdin askazu, ekipoak oitzean, gero bai Miguel eta Sarro, ez? Gaztaz nintzen, eta orduan gero ja, bukatzezu zuzarrena izaten, da jende gazti daukitzen, da orduan pixkat aldautea zure rolak taldian barruan. Zer da kantxa bat zuetzat? Kantxa. Hori da laneko tokia, guztako. Azkenen gu ordu asko pasa izan ditugu. Ni aurten erretirau naiz 17 urte profesional. Eta, ez dakit, ordu asko pasa izan ditut kantxa batean barruan. Eta baloi bat edo nola deitzen dior eskubaloia. Zer da eskubaloi bat zuetzat? Baloia, esatezu? Bueno, a ver. Baloia guriak ondila dira, emateko ez, baina ni zuri ematen maizut, ikustezu, ez dala baloi txiki bat, ez? Dakia burbitzei dugu pega resina izena gauza bat, ez? Baloia ondo usteko. Eta, bueno, gero gure helburua da baloi hori porteri batian sartzen, ez? Askotan, igual txagakari bat irudituko zaizu, baina askotan ikusten dugu pertsona altu bat, ez? Eta izaten dugu modelo sakibaloia edo eskubaloia. Zer duzu, zu hogutek ere pasako zinen. Bai, noran gau izaten izu, ez? Altu animazea, inbersu, eskibaloia, eskubaloia. Bueno, azkenean, bai ni jokatuek jokalari txiki askokin, estremotan eskubaloian bakazu pixkat baju izatea, ez?
kalidade asko dakana golak sartzeko. Baina egia da, igual, txikila geanean, ni futbola ere joazten, baina beti bideratzi izue, ez, kirol horietara. Nola agertu beharko genuke publikook eskubaloia? Nola? Agertu. Agertu? Ez, agertu, kogeu. Zergatik esaten zu futbolean eta apostuak dira gero bronkak daude eta eskubaloien adibidez ez dago hori. Bueno, nik uste kirol oso noblea dela, eta, futbola mundu aparte da, kirol guztietatik, nik beti esan dut futbola dela, beste kirol guztietatik aparte da mundu bat, diru asko moitzean, eta orduan, bakizu diruak mundu honetan asko agintzeula. Orduan, gu pixkatoratik aparte gaude, eta gu ez gea futbolista baten nivelea saiatzen ekonomikoki, edo jendea ikustea juteana. Eskubaloiak ere lagunduko zizunero tokiak ezagutzen. Bai. Ni leku askotan jolastu, ekipo askotan. Zain zuten bezala Bartzelonan, Madrilen, Leonen, Iruñan, gero nintzen Minsken, gero Rusian, Alemanian ere jolastu nu urte erdi bat. Eta gero aparte, ni Championsa jolastu dut urte asko bai Bartzelonakin, Leonekin, aurren asko bidaiatu dut, selekzioak ino bai naiz. Olimpiadetan, netesan leku askotan, ez? Eta zer diferentzia dago handia suposatzen da, baina pertsonalki Espainia mailan jokatzea edo esan dezuna Europa mailan, Alemanian, Bielorrusian. Hemen eskubaloia deporte kirol minoritario bat bezala da, ez? Ez da jendia jutea, baina adibidez Alemanian asko gehiago bizitzen da eskubaloia. Eskubaloia asko zegoetan mondauta dakae, bai liga, jende asko pabellak beti dituzte. Orduan, sentitzea pixkat ez garrantzitsu sozialki, igual, ez? Gehiago ezagutzen dizuek aldetik, igual hemen Bartzelonan jodazten honik, igual Bartzelonan jaurreketzean ezagutzen, ez? Zu imaginatu futbolista izango bazina, bezingo zen kaletik ibili Bartzelonan jolaztu ezkera, ez? Eta nola bezidu jokalari batek alako esperientzia? Ez dakit, oso polita da, zure gustatzen zaizuna egin ari zara eta hortaz bizitzea, ez? Baina, azkenean lan bat bezala hartzezu, ez? Nik uste egunero berdin ebatezu, rutina bat hartzezu, da hori lan bat bezala da. Ezen dezakegu Europa mailan jokatu duzula, gero zagautzea egitzi, zagauztara batekin gaude, zagautzera egitzi eta zagauz txikia ingo zaizu, Bai, hiri handitan ibili naiz, egia da etxea bueltatzean pixkat dena oso familiarra, oso txikia zaizula, baina, ez dago gaizki, ondo bizi naiz. Etxeak terraza eukiko zuen zazpiren Bai, baka terraza, bai, porteri bat bat gauna, eseniak ikusteko, baina txikila. Mila esker etortzeagatik benetan. Zuri. Mirareko diago musu bat gure ikusleei. Bale. Aga jende. Musu handi bat. Agur. Agur.